memoria kolektiboan hiltzatuta geldituen data bat bada, martxoaren 3, Gasteizeko martxoaren 3, esan bezala 5 langile hil zituzten, gerora protestetan ere, Basaurin ere hildakoak egon ziren, eta Euskal Herritik kanpo ere elkartasun dinamiketan, eta horrelako dinamikek garrantzia daukaten. Nik uste dut, herri mugimenduak eta mugimendu sozialek, eta kasu honetan sindikalak ere indarbiziz, urtez urte data hau oroitu izanaren ondorio ere bada, ahazturan ez gelditzearen lorpenan ikuste dut beraiena badela. Baita ere, ez da hainbeste hau gertatu zena, egun horretan Gasteizen bertan protestan ibili ziren langileen eta gasteiztarren saiakeren ondorio badaudelako bizirik oraindik egun hartako biktimak ere badirenak, hilez bazituzten ere, eta horrelako dinamikak badira importanteak, ikusiko gu ze gertatzen den Zabalmagako Elizarekin, badirudi 50. urte urrenera ez garela helduko gauzak ondo eginda, egia da, nahi baino gehiago atzeratzen ari dela, baina nik uste dut badela egun bat goraipatzeko esandakoa. Herri mugimenduak, mugimendu sozial eta sindikalek egindako lan handia. Atentzioa deitu deustena da, gaurko antolatutako ekitaldietan, eta lehen prebisinioei begira ibilinaz, lore eskaintza bakarra barik, hainbat hitzordu dagozala, eta goizuko 8:30 hasi, eta eberdiko, zer esango dutzut, eberdiko 12:30 arte, ia ordu erdiro, ordu laurdenero, alderdi politiko bat, edo sindikatu bat, edo herri mugimendu bat, bakotxak bere aldetik, lore eskaintza egingo dagoela. Ez dago bateratuta, egun honetan lore eskaintza bateratu bat ez dago. Zatiketa, ez dakit, prebisinetan behintzat, guzti zatituta emoten dagoela, egun hau zelan gogoratu. Bai, egia da eta normala da horrelako memoriariketetan bakoitzak bere impronta propioa ukitzea, bere iritzi propioa, baina ni ustez importantena bada hori bera. Era oso transversalean aitortuko den gertakizun bat izango da, iaz ere ala izan zen, eta aurten ere horrela izango dela dirudi. Espero dezagun memoria ariketa hori, bakean egin ahal izatea, iaz bezala, eta bereziki eragile sozial eta sindikalen aldarrikapenak mahai gainean jartzeko eguna ere izan da, izan ere memoria hitz egiten dugunean, hitz egitean ari gara ze gertatu zen, 5 hildako Gasteizen, baina hitz egiten ari gara ere zertan ari ziren martxoak 3 aretan, zer aldarrikatzen ari ziren, eta uste dut, badaudela aldarrikapen batzuk bizirik mantentzen. Baina, esan dakoan, nire ustez, agian helduko gara momenturen batera zeinetan denek batera egingo duten edo egingo dugun lore eskaintza bat edo lako ekimenen bat, baina nik uste dut balioan jartzekoa badela, oso era transversalean aitortuko den data dela, eta hori postekoa da. Otsailaren 8an EH Bildu alderdiak 3. kongresua egin eban, orain lurraldeetako zuzendaritzako kideak aukeratzeko prozesua zabalik dago, Oskar Lorenzo, Mikel Totorika, Izaskun Duke eta Kepa Petralana dira, Bizkairako proposatutako hautagaiak, sorpresarik izango da? Ez dut uste ikusita orain arte zelan joan den kongresua, uste dute irudikatu da dagoena, eta da EH Bildu bada indar bizi bat, eta eztabaidak baditu egunerokoan, askotariko iritziak baditugu gure baita, baina egia da oinarri oso sendo batzuetatik ekiten diegula eztabaida horiei, egia da momentu gozoan ere bagaudela eta horrek laguntzen du giro positiboan, horren ez dut uste egongo denik inongo sorpresarik, gaina uste dut, ez dute haien nire iritzia emango dute eman beharreko eremuetan, baina, irudikatzen ari da, jende prestatua dagoela zuzendaritza espazioetan, lidergo hartzen, naiz eta nik uste dut jendeak badakiela hau proiektu kolektibo bat da, eta badago nork bete Bizkaiko idazkaritza, baina hemen indar kolektibo horren zentzuen, denok batera gabiltza arraunean. Otsaileko kongresuan, datozen urteetarako oinarri politikoak finkatu ziran, 3. eraldaketa nazionala bultzatzeko konpromisoa azaldu zen duen, zertan oinarrituko da bultzatu gura dozuen eraldaketa hori? Guk egiten dugun irakurketa bada, herri hau herri txikia da, bere horretan, bere handitasunean, baina txikia da, eta herri bat zapaldua badena eta zatitua ere bai, baina hala ere historian zehar demostratu du gai izan dela etorkizunari erreparatu, analisi egokiak egin eta askotariko eremuetatik nolabait herri hau aurrera eramaten, eta guk egiten dugun irakurketa da
bueno, egon direla, bestelako eraldatze prozesu batzuk, bestelako esnatze prozesu batzuk, 70-ko hamarkadakoa oso entzutetsua da, eta oraindik ere gogoan daukagu. Beste egin batean eta beste logika batean hemen oraindik ere askatu gabeko korapioak utzi zituen trantsizioaren garaiko hori dago, badaude korapio batzuk oraindik askatu gabeak eta gu horretan tematzen gara, korapio horiek askatzen, eta uste dugu orain badela momentua bestelako salto batzuk ere emateko, eta eraldaketa prozesu hori pasatzen da. Konstiente gara, badaudela erronka batzuk aurrez aurre ditugunak oso potoloak direnak, ezein alderdik bere kabuz ezin dituenak konpondu, eta hemen tokatuko da asko hitz egitea, adostasunak dauden espazioetan, adostasun horiek ondo irakurtzeko gaitasuna izatea, dramarik gabe adostasunik ez dagoenean, eztabaida garatzeko, baina adostasun horietan behintzat aurrera egiteko, esan bezala herri txiki, zapaldu eta satitua garelako, eta guk ezin dugu etengabeko eztabaidetan egoteko lusua hartu. Eta guk eraldaketa prozesu horretan egia da guk gure begirada badaukagula, ez? Eta hemen tokatzen da, bueno, zerbitzu publikoen indartze oso potente bat, euskararen arnaz berritze prozesu oso bat eman behar da, orain arte heldugaren lekura eta ez da gutxi, baina hemendik aurrera egiten ez badugu, atzera egingo dugu, hori seguru, gaur egungo munduan. Eta bueno, lusatu gabe, baina oinarrian guk esango genuke hori, badela momentua ambizioz begiratzeko, aukera badago, eta gu desde luego prest horretarako. Parean daukazu esan, edo parean ikusten dozu esan erronka handi horretan estatus barria egongo litzateke, legegintzaldi honetan estatus barriaren negoziazioa lehentasuna izatea eskatu eban atzo esaterako Eusko Alkartasunak Bermeon, gudari egunaren barruan antolatu zen mahai inguruan, bat egiten dozue eskari horregaz, hori izango litzateke erronka handietako bat? Bai, guztiz. Nik uste dute nuklearra dela estatus berriaren eztabaida. Estatus berriak nolabait irekitzen dituelako ateak, esandako eraldaketa prozesu oso horretan, herri honek ze indar posiziotik ekingo dien eraldaketa horiei. Ez izan ere, esandakoa, hemen gauza asko eztabaidatu ditzakegu, baina zoritzarrez oraindik ere gauza batzuk erabakitzea ukatzen zaigu. Gure antolaketa politiko, ekonomiko eta soziala bere horretan orokorrean, eta nik uste dut badela. Da eztabaida bat, ez dena askotan jende batek irudikatzen du, ez? Eztabaida identitario hutsa da, bueno, zer da identitarioa, zer da materiala, hemen hitz egiten ari gara, azken urteetan eskuratutako lorpenak borrokaren bitartez, bai, lege batean blindatzea, hitz egiten ari gara zaintza sistema publiko komunitarioaren beharra maigaineratu zuen mugimendu feministak bestelako indar sozial, politiko eta sindikalekin batera pasadan greba feminista orokorrean. Horretaz ari bagara estatusak ere horri erantzun barrio, baina erantzun barrio baita ere herri honek daukan bere burua gobernatzeko borondateari. Ez dakit ze beldur egon litekeen, ze erabakitze eskubidea da galga bezala jartzen dutena indar politiko batzuek, nik uste dut hemen gehiengo oso handi bat dagoena erabakitze eskubidearen alde, parlamentuan ere horrela islatuta dago EAE mailan behintzat, orain Bizkaian ari garela, eta uste dut hemen erabakiak hartzerakoan erabaki horiek hartu behar dira, lehen esan duana, adostasunak non dauden irudikatu eta ausardiaz adostasun horiekin aurrera jotzea, inongo hipotekarik onartu gabe, eztabaida bai, baina ez du balio hipotekarik edo galgarik jartzea herri honen nahiari. EH Bilduk zeuen kongresua ekido zuen modura, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere kongresua izango dago martxoaren amaieran, eta hor Euskadi Buru Batzarreko presidente barria izango da, Aitor Esteban, emoten dau autogobernua eguneratzeko alkarrizketak, alderdi politikoen alkarrizketak, etenda dagozala ariketa Aitor Estebanek bere kargua hartu arte. Ze bide ikusten dutzazu elkarrizketei? Nik esango nuke logikak esaten digu bideak bere horretan jarraituko duela, ez? Azken finean indar politiko ez ari gara, oinarri batzuk ditugunak, eta nolabait pertsona bat logikoa da, pertsonen aldaketak ematea proiektu politikoetan, eta esango nuke, eta gustatuko litzaiake gauzak bere bidean jarraitzea. Beti ere aldela askartzea, baina egia da gauza importantei denbora eman behar zaiela, eta nik esan dakoa, bai, espero dut gauzak bere horretan jarraitzea, sakontzea, lortutako akordioak ondo islatzea, eta herri honek
ospakizunetarako aldartea ere euki ahal izatea. Gaurkotasunari lotuta eta gaurko albistea izango dalako, Podemos alderdiak fiskalidadearen erreforma Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialistagaz negoziatzeko prest egongo diran, militanteak atzo bozkatu hileben, gaur jakingo dugu, ia zer erabaki daben. EH Bildutik erreforma baztertu egin dozue, zergaitik? Bai, guk hasieratik egin genuen irakurketa, ez? Eta hemen beharra bazegoen eredua aldatzeko. Eredua aldatzeko ikusten dugulako orain arte hona ekarri gaituen eredua ez nahikoa dela. Etorkizunari begira ireki behar ditugun erronkei aurre egiteko. Ez lehen aipatu ditute batzuk, baina gizartea zahartzen doa, zaintzen krisia oso agerikoa da, atzetik dator, baina saleratu da, nahi pandemiatik ona era berezian, ez? Orain urte urren borobilen bueltan gabiltzala, eta guk uste dugu eredu aldaketa oso bat eman behar zela. Eta gure iritzia da, eredu aldaketa bat baino, nolabaiteko sikiera reforma ez da ere, joan garela aldaketa batzuk ematera, ez? Eta guk ikusten duguna da, proposamenean badago dedukzioen zerrenda oso bat, baina ez dago benetan sakoneko aldaketarako nahirik. Eta zentzu horretan, guk EH Bildun depositatzen dugu horretarako egin beharra, eta EH Bilduk bere eledunen hauetatik esana du, baina eta berriro, gu prest gaude eztabaida emateko, ez gaudena prest da, orain arteko ereduan jarraitzeko, eta gurea ez den eredu bati, kartasuria emateko nolabait, hemen guazen benetan eztabaidatzera, guk proposamena maigainan jarri dugu osoko emendakina, eta hor dago, baina nik uste dut, ez dela egon nahirik, ez dela egon gogorik, edo ezintasun ezberdinengatik, esaiola heldu eztabaidari. Eta guk horrela irakurri dugu. Beste gai bat aztertu gurako neuken zeugaz, sortuk bultzatuta plaza utza ekimenaren topaketa berria egindalako otsailaren amaieran, eta hor, jatorri eta kultura aniztasuna izan da ardatza edo, topaketa horren ardatza. Ze leku dauka horrek nazio gintzan? Transversala, osokoa, sekulako garrantzizkoa. Hemen Olatzegi guren izan zen mikrofono hauetan ere, eta berak ondo azaldu zuen, ez? Inoizko Euskal Herri pluralenean bizi gara gaur egun jatorriari, kulturari, erlijio eta sineskerei dagokienez, eta horri aurre egin behar zaio. Egin dezakegulako ez ikusiarena, baina ez ikusiarena egiteak ez du errealitate hori desagerraraziko. Eta gu hemen gaude errealitateak ondo analizatu eta errealitate hori aurre egiteko. Egin genezake ere erresistentzia logikan irakurri pluraltasun hori, oskoldu, ez? Eta aurre ez egin nolabait. Guk uste dugu horrek ere herri hau galbidera eramango lukeela, eta guk erabaki duguna da, gaia bere horretan garrantzi handiko gaia den horri heldu eta termino positiboetan erantzun, ez? Aukera gisa ulertu hitz egiten ari garelako Euskal Herria izango dela hemen lan eta bizi garenon artean eraikitzen dugun hori, gustatu ala ez, hori izango da. Eta guk uste dugu gurera bere etorkizuneko bizitza eraikitzera datorren jendearekin batera eraikiko dela. Izan ere Euskal Herritarrak badirelako ere bere horretan. Eta guk hortik ekin diogu eztabaidari. Badaukagulako ardura puntu bat, eta da mundu mailan ematen ari den olatu erreakzionario horren baitan, egia da hemen ez dagoela gorpuztuta nolabait politikoki horrelako alderdirik Alemanian ikusi dugu zer gertatu den, baina bai badauka sarbidea, horrelako ideia erreakzionarioek badaukate sarbidea, baita eskerran ere, eta guk ez daukagu beldurrik zentzu horretan, baina ardura puntu batekin ekin diogu eztabaidari, eta uste dugu hartu dugula, hartu behar den momentuan, hartu behar den indarrarekin. Eta nik uste dut gurean ere interesa agertu dela, eta jendeak, militantziak ondo erantzun diola eztabaidari. Ez delako plaza hutsagarrik izan, herri ere ibili gara bidaide gure gaiaren inguruan, gure posizioa argitzen duen dokumentua saltzen, eta harrera oso positiboa izan dela esango nuke. Paul, zuk aitatu duzu, olatu erreakzionarioa, ez? Gurean behar bada ez dagoela hain puri-puri, baina inguruetan bai, eta oso ahaldunduta dagoan olatua da horreri zelan aurregin.
Bueno, nik uste dut forma ezberdinak hartzen dituela lekuan leku, Gurean esan bezala, egia da, ez daukagula munstro oso ikusgarririk, esan dezagun horrela, baina egon badago, diskurso horiek badoaz sarbide ukitzen ikusi genuen ere, bueno, azken asteetan egon dira inkesta ezberdinak, mai gainean jarri dizkigutenak, nolabait, erreakzio horiek nondik etor daitezken, eta erreakzio xenofobak badaude, arrazistak badaude, baina erreakzio matxista ere, bueno, keskatzeko modukoa da, eta bueno, mugimendu feministak martxoaren 8an ere horri erreparatzen dio nolabait aurtengo urtean. Nik uste dut Euskal Herrian erantzuteko modu egokiena dela, bueno, gure ustez eta gure perspektibatik beti ere gure proiektu politikoan sakontzen jarraitzea, ahalik eta jende gehien hurbiltzea gure proiektura, zentzu aurrerakoian ulertuko den gizarte bat eraikitzeari begira, jendartea ideia, empatia eta elkartasunezko baloreetan eraikiko den jendarte bat izan dadin, eta Euskal Herritik begiratuta. Hau da, hemen badaukagu aukera gauzak aldatzeko, badago aukera, agian munduko beste leku batzuetan, bai egoera txarragoan daude, erresistentzian gehiago, eta bueno, Argentina ere etorri alzaigu burura, uste dut Euskal Herrian badaukagula aukera gauzak eraldaketetan sakontzen jarraitzeko, aurrera egiteko, eta beste perspektibo bateko jendarte bat eraikitzen jarraitzeko. Eta uste dut hori dela Euskal Herrian egin behar dena. Sakondu, lekurik ez utzi erreakzioari azkenean, eta, bueno, ez dakite ondo azaldu da, baina nik uste dut ez gaudela beste testuinguru geografiko batzuen modu berean. Paul Laka, sortu